Joseba López, euren taldekoa, denboraldia zera zinio beha, atzo laugarren, atzo bosgarren, gaur irabazi Ereñoko lasterketa ingor hontan. Ez dago modu hobeagoik hasteko, ez? Ba, ez, esan duzunez, atzo bosgarren eta gaur ba, Ereñon lehenengo, denboraldiko lehenengo bueno, karre, irabaz, lehenengo karrera irabazita eta, bueno, ba, demo, negua ondo joan da, eguraldia ona izan da eta ondo prestatu ditugu lasterketak. Euren taldeari askotan kostatzen zaio irabaztea, aurten bigarren karreran ja irabazita. Gauzak ondo egin dituzue? Bai, bueno, negua ondo egin dugu, oso ondo entrenatu dugu guztiok, denok batera egin ditu lau entrenamendu, eta aurten taldea oso gogotsu dago, eta guztiok dugu gogoak ba, ikasteko, formatzen jarraitzeko, eta lasterketak onak egiteko. Gaur gainera, demostratu duzu, Maldagoran, ondo ibiltzen zehala, Ereñoko karrera bezain gogorra egoik, gutxi haude Euskal Herriko egutegian, eta zu, irabazi duzu, errastasunez gainea azkeneko maldan. Bueno, bai, ikusi dugu ba, maldak motxak eta gogorrak direnean ba, ondo goia zela eta ba, ikusiko dugu denboraldian zehar nola joaten dira lasterketak. Elburuak oraindik urruti daude, maiatzea, horrengo dira elburu nagusik taldearenak, zein dira zure elburuk aurten? Bueno, ba, hemendik bi astetara dugu Aiztondoko klasika, eta hori izango da beste lasterketa garrantzitsu bat. Eta gero, ba, esan duzunez, helburu nagusiak ba, maiatz aldera, ekain aldera eta uda aldera daude. Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko zuei.